Lau urtean behin egiten dugu bizian gorako mugimendu hau, baina estatu osoan hainbat zatitan dago bananduta, da honek deitzen dut Kornisa Kantabrika, hau da, hasi Oviedo, Santander, Bilbo, Donosti eta Gasteiz. Da orduan, bizian gorako aldabenak edo aldugunak, hemen batzen gara, batzutan hemen, da beste batzutan Santanderren dola. Da hori da batez beba, lehenengo eta bat, movimentutan lez, alkar ezagutu alkarrekin egon, da alkartziak beti moten da indarra, ez da, eta posa, da alkar ezagutuz. Da gero, horregaz batera, hemen gaur dugu amabitan mesia, gainera Josuak, gozen barriak, emongo da eskuta, bueno, hori gauza handia da. Bienvenidos a esta celebración, como nos han dicho, especialmente a los que llegáis de fuera, a Bilbao, a compartir en este encuentro de Bizi Gora, en este encuentro de vida ascendente, la experiencia de lo que estáis viviendo en vuestras reuniones a lo largo de todo el curso. Da bueno, gero horregaz batera dugu Baskari bat alkarregaz, da gero bakoitza bere lekura. Baina gehi ematen da, alkartu, gogoratu bakoitzak movimentu honet daukagun helburua, da gatozen baino hobeagoak etxera joateko.